Ez. Irakurri nahi nizuen ere liburu hartu dut, pixkat ikasteko. Eta daude bi aipamen oso berezia. Bueno, liburu hau da, pixka bat euskararen historia, 1000 urteko historia bat, edo jasotzen duen lan bat, ezta? 1000 urte zergatik, euskarak, linguista batzuk sartu dira esaten euskarak badituela 14.000 urte. Espainolak 1000 urte, besterik dauzka, eta frantsesak eta berdin. Baina, euskarari nik 1000 urte hartzen dizkio, zifra borobila delako, eta baita ere lehen aipamena edo idatzia, nahiz eta latinez izan, lingua navarroru, ospetsu hori, 1100 garren urtean eman zelako, ezta? 12. mendean. Ni ikerketa egiten ibili naizenean, kuriosoa da, aurkitu dut interneten, esaldi hori poster moduan saltzen du norbaiteko. Interneten esaldi hori. Lingua navarrorun agertzen den hori. Eta, nire bide honetan, datu asko bildu ditut, nolabait euskararen historia hori kokatzeko, bere lekuan, ezta? Nire hitzai gustatzen, hizkuntzaz ari garenean eta, egoten da linguista asko, alde batetik bestetik voluntarismo asko, militantzia asko, dena dago ongi. Baina niri gehiago gustatzen zait, kazetaria naiz zenez, datuak hartu eta datuak eman, eta datu hori testu inguru bat jarri, testu inguru historiko bat eta politiko bat. Iruditzen zaidalako, denbora askoan euskarari buruz hitz egin dugula inongo testu inguru politikorik gabe, inongo testu inguru ideologikorik gabe. Euskarari gertatu zaiona, mendeetan gertatu zaion, endekapena, dekadentzia, inork eragin ez balu bezala. Arduradun personalik eta instituzionalik ez balego ezala. Hori gertatu zaigu, guri eta geu izan gara erruduna gainera, ezta? Hori sinestarazi digute. Eta horren eredua da edo esenplua da oso poema ezagun hori, Josean Hartzera, ezta? Bere garaian, idatzi zuenean izango zuen zentzu bat, baina azken batean autokulpabilizatzen du Euskal Herria esanez, hizkuntza bat ez da galtzen tarara, eta dakienak hitz egiten ez duelako. Aztertu behar den gauza da, hizkuntza bat dakienak zergatik uzten dion hizkuntza hori hitz egiteari. Horiz bai da borondatez gertatzen inon. Munduko inongo naziotan, ez zaio bere hizkuntza propioa hitz egiteari borondatez uzten. Beti dago, prozeso historiko bat, dago hizkuntza horren indar politiko galtze bat, dago onura, horretak hartzan onuran galtze bat, eta horren ondorioz, jendea hasten da bereganatzen eta barneratzen nire hizkuntza honek ez duela ezertarako balio eta ez duela merezi. Gehiegi bere alde jarduterik eta mintzatzerik. Zertarako ez du balio hizkuntza batek? Hizkuntza guztiek balio dute funtsean bi gauza egiteko. Bata da, elkar ulertzeko, komunikazio bat jendearen artean. Eta beste gauza, izaten da, gizarteko piramide sozialean, eskailera soziala deitzen diote, soziologoek, nun belaunaldi bat bestea baino hobeto bizitzen saiatzen den, lanpostu hobeak lortzen, soldata hobeak, beren gurasoek, gaitona amonek erosi zuten etxea bera erosten saiatzen da, hor igogailu sozial bat dago, piramidan gora eta behera dabilena, bolada luze batean gora etorri da, oain esaten dute sozioloek, krisi honekin piramida beherak hasi dela. Gora zegoen ibilbidea itxi dutela, goiko klase aberats eta hegemonikoek itxi dute, beraiek geratu dira, diruarekin, eta jarri dute sabai bat, eta sabai hortatik behera banko gara denok. Funtzio hori, hizkuntza batek funtzio hori betetzeari uzten dionean,
hasten da baita ere, jendea hizkuntza hori ahazten. Orduan, euskararekin halako zerbait gertatu da. Aipatu nahi nizkizuen bi gauza hemen, hain nintzen pixkat errebisatzen, eta askotan esaten da baita ere, euskara eta espainola ere hemengoa da, erromantzeak eta hemengoak dira, eta bar, eta ezjakintasun historiko handia dagoela iruditzen zen. Adibidez, Menendez Pidalek esaten du, Nafarroako erresuman, Euskal Herria antolatu zen, Nafarroako erresumaren baitan, ez da hura izan zen, aukeratu zuen egitura politikoa. Garai hartan Europako beste nazio guztiak bezala, erresumak eta konderriak zeuden, eta printzerriak, eta jauntxo feudalak, eta bar. Baina nolabait, erakunde importanteena monarkia zen, garai hartan. Euskaldunak batu ziren, bere monarkiaren inguruan, edo azpian, edo, nahi zuen bezala esan. Eta Nafarroako erresuman batuta zegoen Euskal Herri hura, euskalduna zen osoki. Osoki. Euskara hizkuntza global bat zen, garai hartan. Globalak izan nahi du, piramidearen maila guztietan hitz egiten zela hizkuntza hori. Boterean, agintariek hitz egiten zuten, naiz eta legeak latinez egiten zituzten, Nafarroako erresuman, baina latinez egiten ziren Inglaterrako gortean, Frantziako gortean, Alemaniako gorteetan, latina ez egiten ziren baita ere legeak. Latina zelako legearen hizkuntza, eta latina zen prestigio juridikoa zeukan hizkuntza, garai hartan. Nafarroak ere, hortan demostratu zuen, erresuma modernoa zela. Beste erresumak egiten zuena, berak ere egiten zuen. Gero gertatuko zaio gauza larri bat, Nafarroari. Garai hartan, Menendez Pidalek jazten du, Menendez Pidal zen historiagile espainol integrista fanatiko bat, eta hala ere esaten du, Antxo Jakintxoari buruz ari delari hitz egiten esaten du, quiso unificar un gran reino navarro predominantemente vascón por su lengua. Vascón, zen erresuma hura. Reparte sus estados entre sus 4 hijos, dejando al primogénito García el solar de la dinastía, el antiguo reino de Navarra, homogéneamente vascón por su lengua. Eta 15. mendean idazten du Zangotzako bikarioak, lizentziatu batek, 16. mendean, ja konkista gertatu ondoren, konkista nagusia, ez da? Esaten du, no hay ningún lugar, ni ciudad ni villa en este reino de Navarra en que no haya vascongados. Eta Bernardo Estornez, lasa historiagileak, gogoratzen du baita ere konkista gertatu, 1512 hori. Eta handik 60 urtera, Nafarroa garaian, 251 herritan euskara mintzatzen zela. Eta 58 baino ez, erdara. Usten duzu, ze diferentziatzeko. Eta erdara hitz egiten zuten herri hau eta hogeinak elebidunak ziren. Datu hauek, importantzeak dira, zaizkit niri. Beste datu bate badago, Alfonso Zortzigarrena izan zen historia pixka kontatu, nizu ez dela ezin da ulertu euskara gertatutakoa. Alfonso Zortzigarrena izan zen, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia konkistatu zituena. Eta konkistatu egin zituen, etzen egon hitzarmenik. Duela gutxi diario asko lehentu nuen, diario ere da, egunkari integrista espainol fanatikoa. Baina, Oiartzungo dorre bati buruz, gura eraikitzen ari dira, eta barra diario baskok esaten zuen, hola, konturatu gabe bezala. Cuando Alfonso VIII conquistó esta torre, que pertenecía al Reino de Navarra, tal, la destruyó y tal, igual, o sea, conquistó. Zun hitzarmenik egin. Herri batek ez du bere soberania saltzen, kanpoko bat etortzen denari zu. Gu nahi dugu zure herrian agintzen jarri. Zenba balio du zure soberaniak. Eta pikutara bialtzen dute hori. Eta gerra egiten azten bada, gerra egiten diote. Eta Nafarrak saiatu ziren 3 aldiz berreskuratzen. Erresuma, 3 aldiz netzuten lortu.
Eta orduan, Gaztelako Alfonso Zortzigarrenak errege hauek joaten ziren beraien kronistarekin eta joaten ziren tokitara. Eta honek zeraman behakin Rodrigo Ximenez de Rada, ditutako historiadore bat. Eta 13. mende hasieran idazten du, gizon honek esanez, hori, euskara zebat hitz egiten den, zean Bizkaian, Araban, Gipuzkoan, eta euskarak duen indarra nabarmentzen du, presentzia, eta ez soilik hiru lurralde hauetan, esaten du. También en la Navarra, que comúnmente decimos vascongada, la cual era su natural y materna lengua. Usten dugu, Nafarroan, euskara zala, globala. Gaur guztut mapa bat hor, denda batean, mapa klasiko hauek, Europako nazioak eta bakoitza kolore batekin agertzen da. Espainia, naranja, Portugal, grisa, Frantzia, urdin, kolorekin, ez da. Guk marraztuko bagenu, Euskal Herriaren kolorea garai hartan, izango ditzake, dena kolore batekoa. Eta euskalduna osorik. Hizkuntza globala zeukan erresuma bat. Zer gertatzen da gero? Konkista bat dator, hori zatitzen hasten da, horren fragmentazioa dakar, konkista militar batek, eta horrekin batera, ja, hizkuntzaren ordezkatzea gertatzen da. Zergatik hizkuntza ordezkatu? Hizkuntza zer da hizkuntza garrantzitsua izateko? Nik zango duken, funtzionatzen du, bai? Bai? Nik zango duke, hizkuntza dela, daukagun ondare politiko nagusia. Buruazko handinak ematen dizkionak nazio guztiei munduan. Eta presupuesto militarra kentzen badugu, dirurik gehiena inbertitu den eta nazioek, estaduek, dirurik gehiena inbertitu duten elementua. Hizkuntza da, komunikatzeko balio duen tresna. Hizkuntza individual bat ez da existitzen. Ez dago persona bat bere hizkuntza asmatu duenik, berarentzat bakarrik. Hizkuntza da gauza kolektibo bat, gauza komunitario bat. Hizkuntzak sortzen du, hizkuntzaren inguruan antolatzen da jende talde bat hizkuntza hori partekatzen duena. Hizkuntza hori partekatzen dituzte euren interesak, euren asmoak, euren ideiak, euren burutapenak, euren antolakuntza politikoak. Garai guztietan egoten da kezka politikoak, jendearen gan. Herriaroan ere bai, noski. Herri bat osatzen da hizkuntza baten inguruan. Eta mundu horrela dago antolatua. Frantsesak, frantsesez, poloniarak, eta italianak. Hizkuntza, euskaldunek hizkuntza badaukatenean, horrek batasun bat ematen dio herriari, Euskal Herriak. Eta Euskal Herria da, Euskal Herria. Ez da Aragoi, ez da León, ez da Aquitania, ez da Al-Andalus. Euskal Herria, herria da. Eta herria da, azken batean, jendeak antolatzea erabakitzen duen erakunde bat. Eta erakunde hori, azkenean, erakunde politiko bihurtzen da. Gizartea da, ente politiko bat. Zergatik, gizartean antolakuntza bat dagoelako, boterearen antolakuntza bat dago, klaseen antolakuntza bat dago, ofizioen antolakuntza bat dago, legeak daude, isunak daude, zerga daude, dago nolabait, gizarte horret daukan ahalmenaren, potentzialitatearen antolaketa bat. Eta antolaketa hori hartzen duen forma, hartzen duela, xumea izan edo komplikatua izan, oso horizontala izan edo oso vertikala izan. Beti da antolaketa politiko bat. Gizarteak politika egiten du, eta antolatu egiten da modu politikoan. Hizkuntza zer da? Hizkuntza da leku horretako egiten zaituen elementu bat. Hizkuntzak nonbaiteko egiten zaitu. Eta nonbaiten kide, nonbaiten tarteko. Hizkuntzak ematen dio jendeari gu esateko aukera. Gu, euskaldunak,
zuek Akitaniakoak, gu euskaldunak, zuek gaztelakoak. Bi dira, ezberdin dira. Gero, gertatzen dena da, historia da, dominazioaren kronika bat, nazio batzuek beste jan egiten dituzte, konkistatu, irentzi, zabaldu, desegiten saiatu, herri batzuk resistentzia hartzen dute hori, eta besteak ez, beste herri asko desagertu egin dira. Hizkuntza asko desagertu egin dira. Zeintzuk desagertu dira? Politizatu ez diren hizkuntzak. Ni hartzen naiz, nola hemen sinesten diren gauza, guri izaten zaigunean, batzuta nahi baina elkarrizketak egiten dizkiate, libro daudela eta bar, eta esaten ziatenengoa bai, eta gezur horietako bat, ze liburua deitzen da maixo gezurra handi, eta idazi dudanetik liburua, geroztik deskubritu ditut beste 8 gezur gehiago ere. Beti harinen deskubritzen, etengan, ez da. Eta esaten zaten, gezur horietako zerra politizazioaren, euskara politizatua dago eta bar, eta nion, bai, hoxera gezurra, zer euskara ez dago politizatu, eta horregatik dago hain larri, ez da? Horregatik dago hain larri. Politizazioa zerra. Hizkuntza bat politizatzea da hizkuntza hori laguntzea, estatuak dauzkan baliabide guztiek. Hori ondoena estatu batek egiten. Adibidez, irakurtzen badu lehengo astean etorri zen erreportai bat, Frantziari buruz, Frantziako literatura, orain eman diote Nobel saria, frantses bati, eta orain Francia vuelve a enamorar, esaten du. Hain izaten, eta gezurra da, Francia no vuelve a enamorar. Frantzian indutena da, diru pila bat, estatu frantsesaren alde. Eta esaten du, baina sarreran, ¿quién dijo de carencia? El Nobel francés ha puesto a Francia en la escaparate y tal. Una constante hay en Francia, esaten du. El apoyo público a la cultura nacional. Haiko kontatzen du, kultura ministro izan zenean, nola, estatua gastatzen zuen kulturan, hizkuntzan, 2005 milioi franko, eta lan ministroari gutxi iruditu eta seikotu egin zuen, 6 aldiz biderkatu zuen, frantsesean, eta frantses kulturan gastatuko zen dirua, 6 aldiz gehiago. Esaten du, Lan está convencido de que la política cultural partidaria de un Estado fuerte e intervencionista sigue siendo más necesaria que nunca. Alegia, Frantzian, inoiz baino beharrezkoagoa da, Estadoaren parte hartze ekonomiko indartsua. Hori da hizkuntza politizatzea. Eta gu berriz, beti gaude beldurrez. Dirua inbertitzeko beldurrez, euskararen alorrean. Beti dirua kentzen. Inbertitzen badugu, beldurrez zer esangote diguten. Politizatzen ari garela, inposatzen ari garela, tabar. Irakurtzen badugu, Brasilen zer ari den gertatzen, Brasilen aurten izan dira munduko txapelketak eta bar, ez da hori bakarrik gertatzen ari Brasilen. Da, el país ez duet ere, badelia da literatur suplementua eta hor kontatzen dituzte gauza hauek, baina inongo problemari gabe, Espainolek, besten estado egiten dituztenak arazorik gabe kontatzen dituzte. Hor ez dago imposiziorik, ez dago politizaziorik eta ezer. Esaten du, la edición de libros fuera de Brasil es escasa, comparada con su vasta producción. Para salir del aislamiento, pentsa, Brasileko biztanleria, hizkuntza, potentzia ekonomikoa. Baina, isolatuta omen dago. Eta hortik ateatzeko, la millonaria cruzada de promoción de su literatura y sus escritores que ha iniciado el gobierno se hace con concursos literarios internacionales y apoyando la traducción y reedición de obras. Brasil no solo quiere ser potencia económica, también cultural. Hau da politizazioa hizkuntzaten benetako politizazioa. Hau da. Irakurtzen baditugu, nik han neure etxeko liburuen artean, dauzkat liburu asko, itzulitakoak, eta hasi nintzen egun baten irakurtzen, eta gehienak zeuden beren estadoa lagunduak, liburu gehienak. Hartu nuen, Stefan Zweig adibidez, oso ezaguna da, Austriakoa zen. Eta bere liburuan epan, eta jartzen zuen.
La publicación de esta obra ha recibido la ayuda del Goethe Institut Internaciones. Michel Onfray, Frantzian dagoen filosoforik ezagunenetako bat. Jartzen zuen Política del Rebelde, publicado con ayuda del Ministerio Francés de Cultura, Internacional del Libro. Samuel Beckett, Nobel sariduna irlandesa. Samuel Beckett, obra poética completa. El editor agradece la ayuda financiera del Ireland Literature Exchange. 3 poetas noruegos neukan beste liburu bat. La publicación de este libro ha sido posible a la ayuda de Norla. Norla da Norvegian literatura, bultzatzen duen erakundea. Denak, hau da politizazioa, kultura batena. Baina hau normala iruditzen zaigu. Estado batek zerbait egiten duenean, ja, zilegitasun osoa daukalako. Zilegitasuna dauka, berak daukalako boterea nahi dituen gauzak indartzeko. Eta nahi dituenak hiltzen uzteko. Eta nahi ez dituenak suntsitzeko. Hizkuntzak ez gertatzen da. Hizkuntzak lehen aipatutako bi funtzioez aparte beste funtzio bat, oso garrantzitsua dauka gizartea. Eta da, diskriminazio, integrazio, ahalmena, funtzio hori. Eta gauza berdina da. Bien. Txanpon beraren bi aldeak dira. Duela gutxi irakurri dut, El País baita ere, Holandan, Nederlandera ez baldin badakizu, benetako hizkuntza, ezin duzula kobratu langabeziaren saria. Begira, zer sistema hona Nederlandera ikasteko ez dakinarentzat. Ez badakizu Nederlandera diskriminatu ditu zaituzte. Zirkuitotik kanpo beratuko zara. Zuk zer egingo duzu, edo Holandatik alde egin, edo Nederlandera ikasi. Ni grazia egiten dit, egunkaritan noain datoz erreportaiak nola joan diren euskal gazteak, Europara, lanbila eta bar. Eta esaten dute, batzuta nola, sano esaten dute, bai, Suedian, bai, ni Suedian nago eta Suedian ingelesarekin ikunitzen eta ohartu ginen, Suediera jakin gabe, Suedian ezin duzula bizi. Iristen dela momentu bat, Suediera ikasi beharrena. Eta ni izaten nion, ze ustezua? Suediera ikasi beharko ez du, eta Alemanian alemana. Eta Norvegiera, eta Poloniarra. Hemen ez da gertatzen hori. Zergatik ez da gertatzen, hemen gure hizkuntzak ez dagoelako diskriminatze botere hori. Eta diskriminatzeak dakarren integrazio ahalmena. Galdu zuen aspaldi. Eta nola galdu zuen? Planifikazio sistematiko baten ondorioz. Galdu zuen, piramidean lekua galtzen hasi zenean gure hizkuntza konkistaren ondoren. Eta hizkuntza globala izatetik, erresuma batean hitz egiten zen hizkuntza globala izatetik, hizkuntza fokala izatera pasada. Eta zera fokala? Puntu batzutan bakarrik hitz egiten den hizkuntza. Dena kolore bateko mapa zegoenekuan, 500-800 urteren ondoren, daukagu punto txikiz betetako mapa bat. Eta punto txiki horiek dira euskara hitz egiten diren lekua. Leku bakanak, hemen gehiago, hemen gutxiago, hemen 2 puntu, hemen 6 puntu. Bakandu da. Gaztaba bezala da, gure gaztaba, dena zulatuta dago, gure panorama linguistikoa. Esan liteke, eta nik hori ikusi dut, datu historikoak eta begiratuz, eta nola ibilbide horren ondoren, nik ikusi dut, esan litekela. Euskarak, azken 1000 urte hauetan, izan dituela 2 fase oso desberdinak. Lehen 700 urtetan, Horreagako gatazkaura eta Iruñako erresuma sortu, Nafarroa deitu zena da. Lehen, 700 urtetan indartsu dago, hizkuntza hegemoniko bat da, lurralde honetan, eta azken 700 urtetan beheraka hasten da. Eta piramidetik desagertzen hasten da. Gertatzen da, konkistaren ondoren, lurralde fragmentazioaren ondoren, linguista batzuk esaten dute, eta nik sinesten diet,
Euskalkiak ere orduan hasten direla bere izten, konkistaren ondoren. Lehen, batasun politikoari, zegokiola batasun linguistiko bat, gutxi asko, eta fragmentazio politikoaren ondoren hasten direla euskarak bere izten. Bizkaikoa, Gipuzkoa, Lapurdi, Araba, Nafarroa, bere izten, urruntzen. Eta gero eta ez ezagunagoak egiten elkarrentzat. Horrekin, hizkuntzaia hasten da bere ahalmen importante bat galtzen, eta komunikazioa ahalmena. Nik entzun eta irakurri izan die, Gipuzkoako arrantzaleei, ez zitela ezer ulertzen nekekilo arrantzaleei, eta espainolez hitz egiten zutela askotan. Eta kurioso da, duela gutxi elkarrizketatu dute, prensan, Hego Koreako enbaixadorea, eta esaten du tipuak esaten du, eta parrez jardun esaten du tipuak, baina ari gara Ipar Korea, Hego Korea, ari gara elkartu nahian, eta batu nahian, eta bat. Kurioso da, Ipar Koreako batzuk etorri dira, egualdera bizitzera, eta hizkuntza berriro ikasi gara batek, diferente hitz egiten bai dugu. Gatikoak esan dituen begira. 5.000 urtetan izan dugu hizkuntza bera. Korean. Hizkuntza bera. Duela 60 urte izan zen zatiketa artifizial bat izan zen, potentzia militar batzuek ezarri zutena, iparra eta hegoa, okurrituta egin, eta bereiztu direnean, bi egitura politiko sortu direnean, hizkuntza puskatzen hasi da. Eta hitz berriak, hitz diferentea daude, Ipar Korean eta Hego Korean. Eta hasi dira hizkuntzarekin arazoak edukitzen, 60 urtetan bakarrik. Guk 5 urte daramatzagu. Guk hausten ditugu denak. Baina hala ere jarraitzen dugu gauza asko ikusi ezin da edo konturatu ezin da. Zergatik, dominazio egoera bat arautzen denean, eguneroko bihurtzen denean, eta denbora askoan errepikatzen denean, ikustezina bihurtzen delako. George Orwell esaten zuen, oso esaldi polita da, esaten zuen, begien aurrean daukaguna ikusteak, etengabeko borroka eskatzen du. Sekulako lana eskatzen du, egunero begien aurrean daukazuna ikustea. Eta hori gertatzen da, hizkuntzari buruzko gezurrekin ere. Baina izango beste gauzak, eta baina gero itzuliko naiz piramidera berriro, ni beti nahi piramide. Bueltaka. Inposizioarena ere kurioso da, nola irentzi dugun inposizioaren kontua, eta gezur batzuk konkista dagoenean, eta hizkuntzaren ordezkapena hasten denean, kanpoko potentzia bat jarri denean gure erakundeak desegin ditu. Hasten da ordezkapen demografiko bat ere, konkistari aurre egin dioten bertakoak asko hil egin dira, edo exilora joan izan dute, haien lurraldeetara etortzen dira Gaztelako militarrak eta Gaztelako nekazariak. Korean adibidez, 16. mendean laukoiztu egintzen demografia. Hori da movimentu migratorio kolonialista bat. Bertako biztanleak, asko eta asko, igorri zituzten, edo exiliora igorri, eta haien lurrak okupatzera ekarri zituzten Gaztelako nekazari pobreak, eta militar pila da. Demografiarekin batera hasten da hizkuntzaren ordezkapena ere garatzen. Eta hizkuntzaren ordezkapen hori martxan jartzen denean, nola ezin duen beti hori mantendu, estado okupatzaileak, egiten duena da zuri barruan sartu, zuri hizkuntzaren aurkako mezua. Zuri sartzen dizu. Horrela, zuk egingo dezu, berak egin behar zuken lana, belaunaldiz, belaunaldi, beti euskara debekatzen, ezta? Eta sartzen ditu bost ezaugarri hiztunen psikologian, hiztunen intelektuan. Konplexuak, gaur egunen daudenak, autoestima jaisten du, urratzen du, puskatzen du autoestima, lehen batek esan bit, liburu irakurtzen enez, eta autoestima gogora etortzen ari zait.
liburua irakurria da, ez da, begira. Gora badatorkizu, behian zeneukan seinale. Eta nik izango nuke, sozialki, politikoki herri honek oso behian daukala bere hizkuntzarekiko, autoestima. Alderdi politikoen zerrendatan ere bai, alderdi politikoen zerrendatan, interes zerrendetan hizkuntza behera joan behar da ikusteko hizkuntzarekiko non dagoen, zein puntutan dagoen hizkuntzarekiko kezka, amaxegaren puntuan, 23. puntuan. Autoestima. Hirugarrena da, autorrepresioa. Konbentzitu zaituzte, zure hizkuntzak, ez duelako ezertako alik, ez duela ezertako alik zuk ikusten duzu, piramidean ez dela funtzionala, eta zeu hasten zara autorreprimitzen, auto-isiltzen, zure hizkuntzak. Belaunaldi batean, edo bitan, edo hirutan, ez da isilduko, baina laugarren belaunaldikoak ja hasiko dira esaten beren gurasoek, hizkuntza horrein zatoz, hau ere entzun dugu askoa, ez da, beti euskararekin gora eta behera. Gaur modernoa Espainia, gaur modernoa inglesa da. Talde badago oso modernoa, gazten artean segurako arrakasta daukara, Gernikakoak dira, audientz deitzen da. Eta ze hizkuntzatan kantatzen dute? Inglesez. Euskal gazten idoloak, kantari euskaldunak, denak inglesez. Kantatzen. Ez dok amairuren garaitik ze diferentzia, ez da? Hor, zerbait gertatu da. Haiek inglesez zati kantatzen dute. Inglesa erakargarria delako, fonetikoki polita, zati ez dute rumanieraz kantatzen, polonieraz, italieraz. Ez, inglesa delako munduan geopolitikoki eta ekonomikoki nagusi den hizkuntza. Hegemonikoa da. Beti hegemoniara hurbiltzen da jendea. Hegemonikotik kanpo irabazi gutxi dagoelako. Eta uste da glamour gutxi dagoela baita ere. Bueno, autorrepresio hori da. Bestia da lotxa. Lotxa barneratzen du, hiztunak baita ere, eta autogorroto bat ere barneratzen du. Hori hizkuntzarekiko, eta hizkuntzarekiko esatea da herriarekiko, kulturarekiko, historiarekiko, arbasoekiko. Gu gara herriko munduko herririk tontoenetako bat. Zeren, ez dugu gure historia jakin nahi. Gure historia propioa jakiteari alergia dio jende asko. Ni harritzen naiz ikaragarri, nazio guztien oinarrian daude elemento batzuek. Hizkuntza da, horietako bat, bestia da historiaren ezagutza. Jakitea. Gure historia joan da Espainiaren baitan eta Frantziaren baitan. Haien kontatu dute, gure berri, guk inoiz ez. Eta oain hasi garena azken urteetan eta ekimen asko jarri dira martxan, Navarralde eta Reaga eta beste asko eta asko da biltza, Zuztar, Nafarrak eta bat eta beste. Eta askotan borroka egin behar izaten dute ez historiografia espainolaren aurka. Borroka egin behar izaten dute bertako euskaldun batzuen kontra erdeinatu egiten dietelako lan hori. Zanez ja nahikoa dela, historia nahikoa dela erresuma, erregeak, ez dakiz zer, eta aurrera begiratu behar dugu. Aurrera begiratu behar duzu, atzean zer dutzi duzu, zer dutzi zaizu, jakin gabe. Zer astakeria ikaragarria. Eta nigatik egual esango dute, jo ez Telma bihurtu dan Paco Aristi, lehen iten zituen novela erotikoak, eta oain berriz, beti historia inazia eta bat. Bueno, hori da autogorroto baten zantzua da, hori dena. Orduan, imposizioarena, zer gertatzen da, begira. Imposizioaren, duela, ez iaz izan zen euskararen legea, onartu zuten 50. Urte urtena, edo. Etxenik eri entrevistat egin zioten, etxenik izan gara eta honik bultzatu zuena, ez dut ez bere aurka, baina persona publikoak dira nolait herri baten ispilu, herri baten agerkariak dira, referenteak. Eta herriak iruditzak hitz egiten duela persona hauen bitartez. Haren bitartez, eta nire bitartez, eta bueno. Eta esaten zuen iaz elkarrizketa honetan, legeari buruz. No es una ley de normalización de uso. Ni galetzen naiz, horrekin baina esaten du, no es una ley de normalización de uso. Beraz, ez zuen normalizatu nahi, euskararen erabilera dioenez.
Es una ley flexible y abierta y no impositora. No impositora, que busca también la cohesión social. Bueno, duela gutxi irakurri dut, elkarrizketa bat, Babeliako suplementoetan, Kolonbiako idazle, elkarrizketa ez, artikulu bat Kolonbiako idazle batek egin duena. Héctor Abad Facilionzi, eta esaten dut tipuak lasai, idazle Kolonbiak bada, eta ari da idazten Espainiako 3. egunkari integristenean. Lehenengoa da ABC, bestia da La Razón, bestia da El Mundo, eta laugarrena da El País. España nacionalista petoa. Eta horra ari da idazten artikuloa, idazle Kolonbiak bat. Esaten dut, después de 500 años de imposición del castellano en América, todavía nos entendemos. Eta jo jarraitzen duzaten, eta jo botatzen ditu pistonak. El español, como el inglés, tiene la fuerza de varias lenguas imperiales superpuestas, latina a la de castellana, y el aporte de muchas lenguas colonizadas e incluso aniquiladas. O sea, espainolak kolonizatu ditu hizkuntza batzuek, eta incluso anikilatu ere egin ditu hizkuntza batzuek espainola. Hori izan inberda, San Inver, honek esaten du. Yo esaten du. Las grandes lenguas imperiales, son los dialectos criollos impuestos por aquellos que ganaron más guerras. Hizkuntza beti edatzen da gerraren bitartez. Hizkuntza ez da edatzen, hizkuntza polita, erakargarria delako, sonoroa, musikala, eta literatura oso ona daukalako. Baizik eta, indar militar handi bat daukalako atzean. Hau ez du nik esaten. Hau gandu lertxundik esaten du, elkarrizketa batean jasota dago liburua. Esaten du, munduan dauden hizkuntza handiak, hiztun asko dauzkaten horiek, denak edatu dira, indar militar handiagoaz zeukatelako beste hizkuntzak baino. Eta honek esaten du, pero incluso los idiomas imperiales terminan en lenguas muertas. El español tiene menos de 1000 años. El latín no duró más de 1500. Después de 500 años de imposición, del castellano en América, todavía nos entendemos razonablemente bien. Podremos decir lo mismo dentro de 5 siglos. Prozesu berbera, jasan dute bi nazio hauek, Euskal Herriak eta Kolonbiako herriak, eta Hego Amerika ia osoak. Prozesu berbera, konkista, violentoa, usurpazioa, instituzioen ordezkapena, zigor demografikoa, hilako pilo bat, hizkuntzaren ordezkapena, piramidetik desagerrarazitako hizkuntzak. Prozeso iguala, endekapen prozeso berbera izan dute, eta hau beldurrez bizi da oraindik herrian. Imposizioari beldur dio. Uste durako bera dela inposatzailea. Eta hauek nola askatu ziren duela 100 urte, gerra egin zuten, gerra irabazi egin zuten, independizatu ziren, estadua daukate, ez daude Espainiaren mende, estaduek ez ditute estaduak kritikatzen, inoiz. Hauek, ja, kendu dituzte gezurrak burutik, egia esaten dute, egia historiko bat, ez da iritzi bat, egia historiko bat, datu eta oinarritua dagoena, espainola inposatu izan zen, Kolonbian, baina espainola inposatu izan zen Euskal Herrian, baita ere, nik ez diot inori entzun hori, hemen hori ez da esaten. Inkluso, hemen egiten diren politikak, egiten dira imposizio horren beldurrarekin. Egia da, gure jerarkia politikoan ez dagoela gailurran gure erakunde bat, baizik eta Espainiako erakundeak. Orduan, hemen udaletxeak hasten direnean euskaraz egin nahian, bere komunikazio eta bat, epaitegitan daude, ez da? 500 zera salaketa pasa daude euskararen kontra, epaitegitan. Espainolaren aurka ez dago salaketa bat ere, epaitegitan. Ez da egon inoiz salaketa bat espainolaren aurka, epaitegitan. Euskararen aurka 500 daude gaur egun. Eta duela 7 urte izan zen lehenengo debekua euskararen kontra, duela 7 urte. Hau datu historikoa da, Huescan edikto bat atera zuten,
euskara debekatzeko. Hueskan, azokan ezin ziren egin tratuak euskaraz. Edikto batez debekatzen zen. Eta harrapatzen bazituzten, isuna zen egon. Ja, duela 7 urte hasi ziren euskara desagerrarazi nahian Aragoitik. Lortu zuten. Handik 3 urtera ja edikto hori jarri beharrik ez zegoen, ja etzelako euskaldunik geratzen. Hueskan, ja, lortua zuten. Euskara desagertzea. Orduan, lehen momentu batean, konkistarekin eta euskarak galtzen du botere gunean, goiko partia, baina mantentzen da behian, herria, eta mantentzen da mendeetan. Naiz eta poliki erasana sufritzen di joan. Adibidez, honek gezurtatzen du baita ere, askotan entzun dugu beste gauza espainolan lengoa dela, frantsesa ere bai, lehen bi hizkuntza izan direla, eta hori historikoki gezurra da. Gezurra da. Espainola ezarri zen botere guneetan, baina herriak ez zuen espainola hartu. Hau etzen espainolizatu, herria. Hizkuntza partekatzen zuen herri horrek jarraitzen zuen euskaraz hitz egiten. Gehiena. Espainola ikasten zuten, boterearekin harremana eduki nahi zutenak. Edo ofizio onak, edo navegantak izan zuten, edo abokatuak, salto egiteko espainola ikasi behar zen. Baina orokorrean herria ez. Nafarroan izan zuen mendeetan endekatze ikaragarria, Nafarrako erresuman, euskara globala baldi bat zen, 19. mendean, erdialdean, Nafarroan 20% soilik mintzo zen euskaraz. Baina, Nafarroa ezagutzen denetan, baina, Gipuzkoan, iaz, gogoratu dute Donostia errezeneko 200 urte, ezta? Gogoratu dituzte. Horratia ateazin datuetan, esaten zen, garai hartan, duela 200 urte, Donostian 80% euskalduna zela. 80% denak, praktikamente. Eta hori Donostia oso herri viajeroa zela. Harremana zeukan, itxasoz, eta handik bidaiariak, eta harremanak, eta komertzioak, eta 80% zen euskalduna. Horrek esan edu, Gipuzkoan 100% zela euskalduna. Beraz, hemen espainola ez zuen hitz egiten, ia inor, duela 100 urte. Duela 150 urte ere ez. Espainolaren presentzia, guri orain hain ugaria eta ukaezina zaiguna, eta hori urte gutxiko kontua da. Hizkuntza baten historian, milaka urteko historia baten, 150 urte daramatza espainolak indar honekin. Zertatu da, beste datu batekin bukatukoet. Ez, bi dator. Iparraldean, 19. mende erdialde hortan, 165 hitz egiten zen, duela 150 urte. Iparraldean gehiago hitz egiten zen euskara frantsesa baino, duela 150 urte. Frantzian haserretu egin ziren, eta katea zuten lege bat, esaten zuena, frantsesa bakarrik hitz egin daia Frantzian. Desagertu daitezela beste hizkuntza guztiak. Eta hori, aplikatu egin zuten, eta martxan jarri zuten. Eta gaur egun, 120 urten ondoren, horrek bere lana egin du, frantsesaren politizazioak bere lana egin du, eta euskara iparraldean gaur hitz egiten da 110 bakarrik. 75 hitz egiten zena, politizatu frantsesa, eta euskara 110 bakarrik hitz egiten da. Naiz eta ezagutzen duten 124. Eta Bilbon ere, antzeko zerbait gertatu zen. Ni biki naiz begira Bilbon euskararen historia, eta jartzen zuen Unamuno jaio zen garaitsuan, Bilbo zen 18.000 biztanleko herri itxo bat. 18.000. Bizizien 19. mende hasiera. Hasiera, erdialdea nola. 18.000. 95 edo euskalduna. 40 urtetan, Bilbora datoz, 90.000 etorkin. Industrializazioa, meategiak eta bar,
Beraz, 40 urtetan, Bilbon boskoiztu egiten da Bilboko biztanlegoa. Eta horrek akabatzen du Euskara Bilbo. Datozen guztiak, espainolez hitz egiten datoz. Konparatzeko, imaginezazu ez delitzaken, Norvegian, 4 milioi biztanle dauzkan Norvegian, 40 urtetan, 15 milioi errusiak joatea Norvegiara. Errusieraz hitz egiten. Edo 15 milioi aleman Norvegiara sartzea. 40 urtetan, Norvegiara jatesa ez da. 100 urtetan, 100 urtetan esartzu ginen jarri da. Norvegiara. Gertatzen dena da, estatu bat dagoelekoan movimentu migratorio horiek ez direla posible. Estatuek debekatu egiten dutelako, garbi edo disimuloz, debekatu egiten dute uholde demografiko ikaragarriak etortzea, beren herrira. Nahi dute migrazio neurriko bat egotea Espainiak nahi izan du migrazio neurrikoa, baina neurrian. Ez da libre inoiz izate, horregatik da, besteak beste. Migrazio hori ez dedin kolonizazio bihurtu. Euskalduna joan gara, leku askotara. Espainiaren baitan eta bar, baina gu ez dugu kolonizatu. Espainia, Espainiak egin hori, baina gu ez dugu kolonizatu, izan gara emigranteak. Hor diferentzia garrantzitsua dago. Integrazio ahalmena daukanean herri batek, ez dago beldurri. Etortzen direnak, beti neurria kontrolatuz, integratu egiten dira. Hori ez dagoenean, herri bat, ondoratu egiten daulako movimentuekin. Euskal Herrian izan dira 4 movimentu, basatiak, benetan. Nafarroko ura, 16. mendekoa, Bizkaiko hori, eta gero 20. mendean, 50, 60 hamarkada horietan, izan zen Gipuzkoan eta Bizkaian. Etorkin beste uholde bat, milaka eta milaka, etorri ziren. Espainola ziren, pobreak, gerra galdutakoak asko, hau Jon Baiak oso ondo jaso du bere liburuetan, nola zen galtzaile jende bat. Baina espainolak ziren, espainolez hitz egiten, etorri ziren, eta hemen, ez geneukan, haien integratzeko modurik, inkluso debekatua zegoen, frankismoaren garaian. Hemengo maisuak Espainia zeuden, eta Espainiako maisuak hemen zeuden. Hori dena, estrategia linguistiko bat da. Hori da, hizkuntzaren politizazioa, espainolarena, kasuntan. Eta laugarrena izan da, azken 20 urte hauetan, iparraldean gertatu dena. Iparraldera etorri da, Paris ingurutik eta Frantziako beste lurralde batzuetari, sekulako etorkin milaka etorri dira. Iparraldean bizitzera edo horre txetxo bat hartu eta uda pasatzera eta bat. Gaur egun, iparraldean, 75% kanpokua da. 75%, asko da, Horregatik, esaten dut autokulpabilidadean iritzei bat euskatzen, ze gero, autoeskundeak direnan iparraldean esaten dugu eta beti arteatzen dira tertulianoak, iparraldea oso konservadorea da, beti irabazten du sozialismo frantsesak edo eskuin frantsesak irabazten du, eta abertzaleak oso gutxi eta bat, kontuz, iparraldean 75% frantsesa da, eta non irabazten dute alderdi frantsese, horregatik gertatzen da, iparraldearen erruz. Movimentu hauek denak zer dira? Piramidean hizkuntza bat desagerrarazteko movimentu planifikatuak. Eta bi epokatan, gugunez bukatzen laiztere, zuek nahi dut hitz egitean eusten zek, nik ze esaten dudanik badakit, izantzen entzutea, zuek ze esango idazuen. Hasieran, botere guneak hartzen ditu, okupatzaileak, baina gero, 3 menden ondoren ez da horrekin bakarrik konformatzen. Eta 18. mendean sortzen dira gaur egun ezaguna ditugun estatu-nazio eredu hauek. Egitura berriekin eta bar, eta indartzen da estatuaren papera, eta bar. Eta estatua bihurtzen da gauza uniforme bat. Estatuek nahi dute eta Cadizeko konstituzioak horrela dio, el español, el único idioma nacional y oficial es la lengua española. Esaten du Cadizeko konstituzio ospetsu horrek, Espainiako lehen konstituzioak. Hizkuntza bat nahi du, estatuak nahi du bere lurralde guztien integrazioa. Anikilatzea nahi du, baina nola ezin duen lortu anikilatzea, integrazioa. Hizkuntza bat, ejerzito bat, bandera bat,
ignorak. 4 elementu horiek orduan sortzen dira. 7-18 mendetan. Eta orduan ematen da, azken erasoa, piramideen oinarrian dagoen hizkuntza ere gehiago ondatzeko. Orduan, lege pila bat hasten dira sortzen euskararen euskara eta gailegoa eta hizkuntza minorizatu guztien erabilera murriztuko dutenak. Pila bat. Nik hola, 4-5 esango izkizue, baina dago lege sorta azken 2 mende hautan dago lege sorta bat karagia hizkuntzaren erabilera murrizteko. Eta gaiek aplikatu egiten ziren. Ez ziren lege testimonialak, ez ziren lege simbolikoak, ez zen ekintza simbolikoa, gu askotan egiten dugu bezala ekintza simboliko bat, euskaran alde, baina ez daukagu legerik, simbolismo hori praktika bihurtzeko. Daukagu legedirik ahalmenik ez, baina haiek bai. Eta adibidez, debekatzen da, 18. mende bukaeran, euskaraz imprimatzea. Inkluso debekatzen dute San Inazioaren bizitza imprimatzea, euskaraz dalako. Porque esaten du, por no convenir a hacer impresiones en otra lengua que la castellana. Ininteligibles, beste lenguak dira, ininteligibles a toda la nación, se archive la obra original de la vida de San Ignacio, escrita en vascuence. Debekatzen da, se prohíbe el teatro en España en cualquiera de los dialectos de las provincias. Debekatzen da, mesatan, sermoia ematea. Debekatzen da, euskaraz, trena hasi zenean, tren sarearen bidezko edo posta zerbitzuko komunikazioak euskaraz egitea debekatzen da. Debekatzen da, 1924 urtean, Primo de Rivera garaian, orduan pospoloak sortu ziren, debekatzen da pospoloak euskaraz egotea, izena, pospoloen izena euskaraz ezin da jarri. Pentsa, zen minuziosoak diren, zen gauza txikietan fijatzen diren, eta lege bat egiten dute pospoloetan euskara ez dadin idatzi. Hori da politika linguistikoa, eraginkorra espainolaren alde, eta gure kontra bai. Hori da politika linguistikoa. Eta afixak debekatzen dira, eta denda eta jatetxe izenak, eta Frankoaren garaian debekatzen da dena. Baita barko bati euskarazko izena jartzea ere. Lehenko barko zaharran izenak ziren latinez edo erderaz. Azken erasoa da. Esan nahi dut, bukatu horretik, esan nahi dut gauza bat importantea iruditzen zena, 2 gauza esan dut importantea iruditzen zezkianak. 16. mendea klabea da Europako hizkuntza guztientzat. Euskararentzat ere bai, zoritxarrez. 16. mendean, 2005 eta urteetan, lehentxeago pixka, hasten diraia monarkia edo jantxo feudalaien sistemaiek pixka modernizatzen hasten dira, ejerzito egonkorrak eta bar, eta zer gabilketa egonkorrak eta bar. Hasten dira, hizkuntzak ere idazten. Hizkuntza erromatzeak, orduate latina erabiltzen zena, hasten dira latina baztertzen eta hizkuntza horiek idatzen nahian. Gaztelera, frantsosa, inglesa, eta gramatikak, lehenengo gramatikak sortzen dira 15. mendean. Espainolarena, 14. mende bukeran, frantsesa, inglesa, eta invento bat da oso garrantzitsua eta da imprenta sortzen da gara hartan, eta hizkuntzak hasten dira imprentan ateatzen beren liburuak. Hori da modernidadea garai hartan, imprentan argitaratzea. Horretik, esku iskribuak ziren, denak. Eta momentu hortan, euskara dago oso puntu honean. Satrustegi zela uste, euskaltzaina, satrustegi esaten zuen, Nafarroako konkista gertatu zenean, euskaraia garai hartako modernitatera salto emateko prest zegoela, eta konkistak moztu zuela, eta atzean utzi zuela bere garapen sintaktikoa, bere garapen semantikoa. Atzean geratu zen. Imprentaren garaian, eta hau egin dut, zea bat, interneten alako begiraldi bat, eta begira. Euskara baino lehen, argitaratzen dira 29 hizkuntzatan liburuak.
9 hizkuntza. Gero euskaraz argitaratzen da. Bakizu ezein urtetan? Euskarazko lehen liburua, inprentan, 1500 da, 55. Zein liburu da? Guain japonesez atera dute. Bernat Etxepareren, nola itzen zen, Lingue Vasconus Primitia. Hori atera, 29 hizkuntza. Etxeparen liburu ateratzen da, eta atzetik beste 27 hizkuntza. Ateratzen dira. Euskararen ondoren, Europako hizkuntzak beste 27 daude oraindik inprentan atera gabe. Honek izan nahi du, hizkuntzen modernitatearen abia puntuan, irtera lekuan, euskara taularen erdian zegoela, gaur Eibar dagoen bezala ligan. Edo atletik. Ondo kokatua. Nola kenduko zaion botere politikoa, eragiteko ahalmena, orduan, pasadira 5 mende, eta gaur egun euskara dago, bigarren maila B. Bigarren maila B egongo litzake, eta ia azken postua. Ez da gero jendeak esaten duen, optimista izan behar dugula, eta ez mezu pesimistak berreiak eta bai. Horretaz gero nahi zuen itzengo dugu. Hau garantzitsua egiten zait, nola konkista batek mozten duen hizkuntza normal baten garapena. Garaiakan hegemonikoa zena, eta beste hizkuntzen parez zebilena munduan. Bere hiztunak izan ez, beste gehiago, beste gutxiago, zen hizkuntzan alorrean ez da garantzitsua hiztun kopurua. Hori ere sinestarazi zaigu. Hiztun kopuru gutxi, ez da bizer, ez da. Garantzitsua da, gizarte bat egotea hizkuntza horretan kohesionatua, hizkuntza horrekin identifikatzen dena, hizkuntza horrekin identitatea osatzen duena, eta egitura politiko bat daukana hor oinarritua, hori da garantzitsua. Hiztun gutxikoak asko daude, Norvegira bera, badira 4 milioi eta erdi dira, ezta? Eta 3 Nobel-sari dauzkate, eta sekulako dirutzak sartzen ditu Norvegiako estatuak Norvegiraren alde. Hemen diru izartzen ez duen bakarra, Euskal Gobernua da. Zerrez sartzen du, eta dala ere ze eztabaida sortzen diren hemen Euskararen diruekin. Zergatik ez dira sortzen eztabaidak espainolari ematen zaizkion diruekin. Euskal Telebistan, euskarazko kateari baino 16 aldiz diru gehiago ematen zaio espainolezko kateari. Zergatik ez dugu eztabaidaren fokua jartzen horretan. Beti fokua, nola guk ez dugu manejatzen kamara, bestek manejatzen dugu, fokua beti jartzen dute gure gainean, gure diruak, gure imposizioak, gure ez da izerrizu. Hemen askoz dirutza handiagoak gastatzen da, eta baita Euskal Herrian bertan ere, espainolarekin. Udaletxeko edikto guztiak espainolez baldin badaude, hor dirua gastatua dago, espainolaren presentzia bermatzeko. Eta Basque Culinary Centerri ematen zaizkionean 6 milioi euro jaurlaritzatik. Basque Culinary Centeren exigitzen zaienean ikaslei espainola edo inglesa, euskerarik ez, orduan nahi dira ematen 6 milioi euro espainolaren zat. Baina hori ez da ikuste, nola dominazioa egunerokoa den, ez dugu ikusten. Ez da espainola bultzatzen hemen. Gauzen aurra erreko. Eta bukatzeko. Nik aztertu ditudan kasuak tabar, munduan bat eta beste, eta nik beti edo askotan ikusi dut hizkuntzaren garapena, orain arte esan dudanarekin lotuta dikoa baita ere, hizkuntza baten garapena, aurrerapena, sendotzea, modernizazioa, beti etorri dira proiektu nazional bati lotuta. Alegia, estatu baten sorrerari lotuta. Hebreera hilda zegoen, 18 mende egonda hebreera hilda. Zen erlijio hizkuntza eta poeta batzuen hizkuntza jendeak ez zuen hitz egiten hebreera. Eta estatu sionistak berpiztu dituen. Erabaki zuen hebreera izango zela Israelko estatu balizko edo etortzeko zen estatu horren hizkuntza hebreera izango da, erabaki zuten. Eta ezarri zuten. Inposatu ez zuten egin, ezarri egiten. Hizkuntza bat bere lurraldean ezartzea ez da inposizioa, da? Hizkuntza normalizatu
zure lurraldean. Inposizioa beti da geografikoki zure lurraldetik kanpo ateatzen zarenean, orduan inposatzen ari zara. Euskara Madrilen inposatzen ari zara. Edo hemengo IVA kopurua Asturiasen. Orduan bai, zure lurraldean inoiz ez da inposatzen ezer norberaren lurraldean. Hori da, gobernatzea esaten zaio lurraldean. Gobernatu, konsensu gehiagorekin, edo gutxiagorekin, hor, gobernaren askotako dira. Orduan, Norvegian ere, hartu zuten erabakia, Norvegian ere, independentzia lortu zutenean, Suediatik, Norvegira nahi dugu, eta presioa, esaten da liburuetan eta presioa egin zuen jendeak Norvegira nahi zuelako. Mantendu eta bere herriaren hizkuntza izan. Ze Daniera asko hitz egiten zen Norvegian ere. Baina baztertu egin zuten, eta eskolan Norvegira ezarri zen eta bukatu da. Danieraren influentzia Norvegian. Bukatu zen duela dute. Erabakia hartu eta listo. Garrantzitsua da erabakiak hartzea. Baita ere, hemen Euskal Herrian jarraitzen dugu erabakirik hartu gabe Euskararen inguruan. Hola gabiltza, ekimenak, beste, hitzaldiak, liburuak, tertuliak, laguntzak, sariak, peka bat, erabaki bat hemen oraindik ez da hartu hizkuntzarekin zer egin behar den, zer nahi dugu. Hemen hizkuntzarekin egiten da, nik uste dut, botoak ez galtzeko balio duen hainako hori. Zer jendeak maite du haindik hizkuntza, eta nahi du hizkuntza egotea, jende batek behintzat. Hori bozkatuko bagenu, erabakitzeko eskubidearen baitan esango bagenu, ez euskararekin zer. Igualateako ditzak euskara pikutara bihari bat dela, eta kito eta ahaztu behar dela, jende gehien bozkatuko dugu espararen kontra. Eski, onartu beharko duke, eta fuera. Orduan, erabakia. Hemen egiten dira gauzak, bozkak ez galtzeko baina hortik aurrera korik ez dut, nik ez dut ikusten. Ez dut sumatzen. Dut sumatzen. Eta aipatu ditut ere Estonian eta horietan egin zutena oso polita bai da. Oso ausarta da. Eta erakusten du indarra dagoenean, herri batean, eta indar horren formulazio politikoa ematen zaionean, ze eragin daukan gizarte batean. Han, independentzia aldarrikatu ondoren bozkatu behar zutenean, orduan, Estonian, adibidez, aurten gaina Donostia maixe dela, aurten Riga ospatzen da. Riga da, Europako kulturaren hiriburua ez, aurten. Oso interesgarria da, Rigari buruzko reportajeak eta gauza egitatu zaite. Orduan, bozkatzeko orduan, han sortu zen hiritartasun talde bat, edo, eta hark ematen zuen, zensoa, edo, zeinen bozkatzezake. Eta jarri zituzten hiru baldintza bozka emateko. Estonian ere, hemen bezala, Errusiaren, Sobiet Batasunaren okupazio bat egon zen, eta uholde migratorio ikaragarria, eurak kolonizazioa deitzen dutena, gu ez gara osartzen hitz hori erabiltzen. Eurak izaten dute kolonizazio Errusiarra egon zen hemen. Euneko 35 barkatu zen Errusiarra, Estonian, independentzia bozkatu zenean. Karo, zer egin Errusiar horiekin? Jarri zituzten hiru baldintza. Eta hori da boterea eurak zeukaten seinale. Ez dute negoziatu. Gorbatxovekin. Eurak erabaki zuten. Eta esan zuten, hiru baldintza daude bozka bateko. Bata, Errusiarren okupazioa izan aurretik hemen bizi zirenak automatikamente dute bozkatzeko aukera. Bi, hemen 16 urte daramatzatenak bizitzen dute bozkatzeko aukera. Baina, Estoniera ez dakinak ez du bozkatzeko aukerari. Estoniera jakin behar da. Toma, ondo pentsatu dago, baina barrua behar da hori egiteko. Egin zuten, eta zertatu zen, irabazi zuten oso erraz, eta zertatu zen, horrela lortu zituzten hiru gauza. Bata, hizkuntza beraien askapen prozesuaren erdian jartzea, gunean, desatea, hemen entzuten bai da, independentzia batetik eta euskara bestetik, ez dugu nahastu behar eta beste, eta lehenengo bat eta gero beste, lehenengo bat eta gero beste, eta han, jarri zuten, independentziaren bidean, euskara
gunean, euskara barkatu, estoniera hizkuntza, ez, estoniera da, gure herria Estonia deitzen da, estoniera mintzatu behar dugu. Bueno, bat, estoniera nagusitu. Bestia, horrek lortu zuten, kolono errusiar askori boto emateko aukera kentzea. Ezin zuten bozkatu. Aserretuko ziren, noski, baina izorratu, egingo zehar, ez du bozkatuko. Hor, milaka eta milaka eta milaka errusiar bozkatu ezinik geratu ziren. Eta hiru, bozkatu zuten errusiarrek, estoniera egitenak, horrek esan nahi zuen, ja, integrazio modu bat bazutela Estonian. Bertako senar emazte bertan ja ezkonduak ziren, umeak bertan, eta horren, aprobetxatu zuten, baita ere guk konfiantzarik ez daukagun goza bat, eta da, hizkuntzaren integrazio ahalmena. Hizkuntza dakienak, ja bertako ikusten du bere burua. Hau oso ondo esaten zuen Nelson Mandela, ura ere azkarra zen, eta ura kartzelan hasi zen, bere kartzeleroen hizkuntza ikasten, afrikanerra. Eurak sosa hitz egiten zuten. Eta bere kideek esan zuten, Nelson, erotu altzea zer, zeiten duzu etsaiaren hizkuntza ikasten. Esan zuen, ez jakin behar da etsaia nolakoa den, ezagutu behar da, bere ohiturak, ezagutu behar da zer den importantea berarentzat, horrela erraxago garaituko ditugu. Baina gauza bategatik ere harinez ikasten ni etsaiaren hizkuntza. Persona bati ulertzen duen hizkuntza batean hitz egiten badiozu, bere buruan sartzen zara. Bere ama hizkuntzan hitz egiten badiozu, bere bihotzean sartzen zara. Atentzun Nelsonek, bere bihotzean. Hizkuntzak badauka hori, integrazio ahalmen hori. Adibidez, lehengo astean zetorren Baderian, Frantziako, Frantziako dagoen frantzez asko dator. Eta zetorren dramaturgo bat, Frantzian ezagunenetakoa, Olivier Pi. Eta hau bere gurasoak argelinoak dira, argeliakoak, dira, baina Frantziara etorri ziren, da umea zela Frantziara etorri zen, baina beti Argelia buruan eta bat, eta esaten du tipuak, da, Pi asegura que de pequeño siempre se sintió extranjero en su propio país, eta Pi honek esaten du. Sí, es que mis padres me inculcaron ese sentimiento. Éramos de Argelia y aquí éramos extranjeros. Hoy me encuentro más a gusto, aunque tampoco tanto. Por una parte, me siento profundamente francés, aunque solo sea porque esa es mi lengua. Nire hizkuntza frantsesa da, frantsesa sentitzen naiz. Naiz eta egoera historiko eta politikoa, Argeliarena oso garratza eta zaraskitsua izan zen historian gara. Baina sentitzen naiz, frantsesak egin hau, Frantziko, eta Jasmin Arrezak ere esaten zuen, elkarrizketa batean, galdera egiten zion, usted ha dicho, soy francesa porque escribo francés. La patria es la lengua en la que se escribe. Te ves, es que en mi caso no tengo ninguna otra patria. Me he tenido que agarrar a la lengua, que por otra parte es una patria considerable. En cualquier caso, mucho más que poseer 3 cerezos en alguna parte. En cuestiones de identidad, la lengua cuenta mucho más que el territorio. Jasmin Arrezak, frantsesa, goraipatzen du, identitatearen hizkuntzan izan. Gu ez dugu sinesten, euskarak ahalmen hori badaukala, beharko lukeela. Gu ja egirak pentsatzen identitate doblea daukagula. Nola paranoiko esamara garen, identitate doblea daukagu. Euskalduna eta espainola. Edo, frantsesa, iparraldean. Eta gure hizkuntza sisteman ikasi bat dira 3 hizkuntza. Ez dakit zer, eta bueno, pixka bat gauza hauek datoz, kontatu nahi nizkizuen, gauza hauek datoz eta, luzatu diniz berkatu. Gauza hauek datozelako guk zer uste daukagu gure hizkuntzari buruz, gure herriari buruz, uste horien arabera gero errepikatzen ditugu mezuak, askotan gure interesen kontrako adirenak, eta hemen eraikitzen dira politika linguistikoa eta era guztietako politika uste horietan oinarrituta. Eta askotan abia puntu okerra izaten dute, hemen abiatzen diren estrategia txiki horiek. Eta, bueno, hemen bukatuko du. Zaila da liburu bat laburbiltzea hori beti. Egoten da material asko, eta nola nik lan egitetan hori biltzen, hori idazten.
niri dena iruditzen importante, nire liburuaren baita. Baina, ari bat, behintzat, montatu nahi duen. Gero esango zuen, soluzioa zein da? Claro, soluzioa zein da. Tengo dugu. Ez, hemen bukatuko dut hitzaldi aurkezpen hau, eta ez daitu hain zuei emango izuetxan da, zuek ere, zuen aportazioak egiteko. Galderak baino gehiago aportazioak interesatzen zaizkit.